Batek galetu dit, formula trigonometrikoen gaiaren autoebaluazioko 6. ariketako B, zelan probatzen da. Lehenengo, fikatu migara, A gehi beta, alfa gehi beta eta alfa ken beta daukagula, eta bestaldian alfa eta beta bakarrik. Beraz, hemen dago lehenengo pista bat, hau da. Alfa gehi betaren formula eta alfa ken betaren formulak aplikatu behar izango ditugu. Eta gero, bigarren atalean bakarrik agertzen dira sinuk. Horrek esan nahi dau, bestaldian kosinuk agertzen badira, kosinu berbi berdin batken sinu berbi aplikatuko dugu desagertarazteko. Orain, sinu alfa gehi beta. Sinu alfa kosinu beta gehi kosinu alfa sinu beta. Bider, zer? Sinu alfa ken beta da sinu alfa kosinu beta ken kosinu alfa sinu beta. Hau ze, ametik hasita, zer dako hemen? Sinu alfa kosinu beta gehi ken kosinu alfa sinu beta, hau da, dakoagu A gehi B bidera ken B. A ken B bidera ken B, bakigu dela A berbi ken B berbi. Beraz, daukagu sinu alfa kosinu beta berbi ken kosinu alfa sinu beta berbi. Hemen parentesi barruan ditugu bi gauza bidertzen, sinu alfa eta kosinu beta, beraz, izango da sinu berbi alfa kosinu berbi beta ken bestaldian barri, kosinu berbi alfa sinu berbi beta. Horren zein behar dugu? Kosinuak idatzi sinuaz. Kosinu karratu beta zer da? Bat ken sinu karratu beta. Ken kosinu karratu alfa zer da? Bat ken sinu karratu alfa. Eta beste guztia bardin kopiatu. Horrein ingo dugu, bidertu, bai? Esagetara zingo eta hause dana. Hemen zein godo gorain. Biderkaketak egin. Sinu karratu bider bat, sinu karratu alfa. Sinu karratuak bider minus sinu karratu beta, minus sinu karratu alfa, sinu karratu beta. Ken bat bider sinu karratu beta, ken minus gehi, ken minus sinu karratu gehi sinu karratu alfa, sinu karratu beta. Sinu karratu alfa, sinu karratu beta, hemen ere agertzen da, hemen minus eta hemen plus. Simplifikatzen dugu, eta geratzen da bilatzen gabizena. Hau da, sinu karratu alfa ken sinu karratu beta.